eta egia esan zoriontzekoa da Zalatoan gabiko pelota eskola. Eta zorionak arren, espero hau ez izatera azkena, ea urrekortzera, eta denon artean ospatzera. Zorionak arren. Denaz asko nezetuko, esan, lehenik eta gustoko jatan da nire izan dutea, gaur horrenago minutearekin, eta baita, finalera eta izanari, txapelketa guztien antzitik egon zarenari, eta egunero zauzien eskerrik asko, hemen gauzain handi, suerte aukilot,